urtebeteko itxaronaldiaren ondoren gaur egingo ditu aurreneko urratsak 22. korrikak. Amurrion abiatuko da, arratsaldeko 4:00 eta hasiera mondo arduradunak lekuko barruan mezua sartu ondoren 2500 kilometroko ibilbidea egingo du Euskal Herri osoan barrena. Lekukoa eskuz esku eta etenik gabe joango da aldatzen eta apirilaren 10ean iritsiko da azken helmugara, Donostiara. Dena prest dago Amurrion dagoeneko eta egun osoko egitaraua prestatu dute. Aintzane Pradera ekako eledunarekin izan gara goizean. Batez ere gaudela Urduri, ardura puntua oso altua da, oso altua, ez? Pues abiatu behar delako karrera brabi oso hau, kunpitzen naiz. Eta gehien badaukagulako ilusioa. Kaixo guztioi, eguerdi honetan getorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudioetatik ari gara zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Martxoaren azkena dugu gaur, martxoak 31 haintzun zen ere, korrikaren 22. edizioari hasiera emango saion eguna. Egusi duzu emozioak pilpilean daude, izan ere ordu gutxi barru hasiko da hainbeste esperotako korrika. Eta 3:00 aurrera, Hamaika telebistak ere saio bateratua eskainiko du, beste euskal hedabideekin batera, eta lehen pausoak jasoko dituko programa horretan handik aurrera, eta 10 egunez, etenik gabe, 24 orduz, saio berezia eta jarraipen bereziaz gozatzeko aukera izango duzu hemen Hamaika telebistan, eta horretarako bertatik bertara jarraituko dute korrika Aiara de Urreta eta Udane Arbeo gure lankideek. Kaixo Aiara! Kaixo Udane! Bueno, hemen Amurrion gaude eta 22. korrika hastear da. Gainera 11 egunez korrika jarraitzeko aukera izango duzue 24 orduz. Eta bertan hainbat elkarrizketa korrikalarien ahotsak edota zenbait bitxikeri ikusi ahalko dituzue. Euskal Herriko plazat, txoko eta herrietan ibiliko gara, beraz, adi Hamaikara! Korrika badator eta azken urteetan bezala gurekin jarritzeko aukera izango duzu. Zauden tokian zaudela 24 orduz etengabe. Martxoaren 31an Amurrion izango gara saio berezia. Baita bukaeran ere, apirilaren 10ean Donostian. Zuzeneko seinaleaz gain, orduz ordu korrika albistegiak eskainiko dizkizue Hamaikak. Bidali bereziekin konexioak, korrikaren azken orduak eta aipatu beharreko guztiak. Iluntzean, korrika kilometroz kilometro saio berezia egunak utzitako onenarekin. Eta nola ez, korrika kantuz kantu atal berezia. Korrikako kantuen errepasoa protagonistekin batera. Eta ez ahaztu, korrika22.hamaika.eus webgune berezian duzuela guztia. 24 orduko zuzenekoa eta kilometroak banan ikusi, deskargatu eta nahi duzuenari bidaltzeko. Aurten ere, korrika Hamaikan. Hamaika, euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Baipatu bezala, behin korrika hasita, behin korrika hori abiatuta, ibilbideko kilometro guztiak ikusi eta deskargatuan izango dituzue, horretarako prestatu dugun webgune berezian, hori da korrika 22.hamaika.eus. Bertara sartu eta aurkitu nahi duzuen kilometroa, hautatu, ikusi, deskargatu eta nahi duzuenekin konpartitzeko. Badator korrika. Sartu korrika 22.hamaika.eus webgunera eta jarraitu korrika 24 orduz etengabe. Zuzeneko emisioaz gain, kilometro guztiak ikusi eta partekatzeko aukera izango duzu. Deskargatu zure kilometroa. Eguneko kronikak, gaueko saio berezia eta korrika kantuz kantu nahieran izango dituzu ikusgai. Hitzetatik ekintzetara. Euskaratik eta euskaraz. Eta ez galdu eguneko galdera. Parte hartzaile guztien artean zozketa bat egingo dugu. Aurten ere, korrika Hamaikan. Aurkitu, ikusi eta partekatu. Hamaika. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz.
Arratsaldeko laurak lauterdietan emango saio hasiera euskararen aldeko lasterketari eta iratxoen kantu sekretuak ikuskizun magikoak korrikari hasiera emango dio. Iñiguito Txapelpunkekin elkarlanean Gukapi euskaraz YouTubeko kanalean umei zuzendutako bideoak kaleratzen dituzte, Baleuko ekoiztetxearen eskutik eta esan bezala korrikari hasiera emateko ikuskizuna gaur arratsaldean Amurrion bertan izango da. Egoitz Rodriguez dugu pantaiaren beste aldean, Gukapi proiektuaren arduraduna, zuzendaria, eguerdion. Haupa, eguerdion. Esan dugu, ez da, 22. korrikaren edizioa hastear, ordu gutxi falta dira, eta bertan izango zarete zuek ere, ikuskizun interaktibo batekin, zer aurkituko dugu bertan? Begira, bertan aurkituko ditugu iratxoak, iratxoen bideoklipak, kantuak eta koreografiak, iratxoak ere avatar elkarreragile bihurtuta, eta hau zer da? Hau da, pantailan agertuko diren iratxoak, zeinek publikoak esaten duenan eta ikus dezaketen. Hau da, sentitzen duten iratxoak dira. Eta beraiekin, ingo duguna da jolastu, gero daude aktoreak, eta daude Naia eta Irati Petralanda dantzariak ere bai. Esan duzu iratxoak ikusteko aukera izango dugula, beraiekin harremanetan izateko aukera ere, eta esan beharra dago, 22. korrikaren edizio honetarako iratxoek propio sortu dutela abesti bat. Entzuko dugu lehenik eta behin zatitzo bat, eta iratxoei ere aurpegia jartzeko balioko duena. Azkena Putxi izeneko kanta hori ere, gaur motorrak berotzeko, ez, kantatuko duzuena? Bai, kanta asko ditugu, denak, Iñiguito Txapelpunk edo Iñigo Arrasateren eskutik sortuak izan direla, iratxoen unibertso magikontan, eta bai, gaur korrikaren irtera izan da, kanturik nagusiena esango nuke gaur hori izango dena, azkena Putxi. Eta ez hori bakarrik, izan ere ezagutzen ez zaituztenentzat baita ere, esan beharra dago, ez? Iratxoen tematika divertigarri horri tiraka, eduki anitzak dituzuela Euskara utzean YouTubeko kanalean, ez da? Ze modatako edukiak sortzen dituzue? Bai, begira, momentu honetan dauzkagu bideoklipak, zeinetako batzuk antzestuko ditugun gaur Amurrio antzokian, AEK eta korrikarekin batera. Gero daukagu Lizen sormentxokoa deitzen dana, eta Lizekin batera denetarik ikasten dugu, bai esperimentuak, eskulanak, botanika, apur bat denetarik ez. Eta interaktiboa da, horrek zer esan nahi du, aukerak ematen dituela, eta aukera horien arabera, lantzen ari dena era desberdin batean gauzatzen dela, ez? Baditugu ere produkzioan, oraindik ez gara emisioan hasi, baina produkzioan dauzkagu beste bi serie, bat da miti esploratzailea, eta mitiren eskutik ezagutuko duguna da, gure inguru giroko gauzak, ez? Basoak, artalde bat, flitza, kobak eta olakoak. Eta horietan ere interaktiboak dira, beraz, abentura hortan ikusleak, aurrak kasu honetan aukeratu ahal izango du zein bide jorratu. Eta bide bakoitzaren bukaerak ikasgai edo abentura desberdin batera eramaten ditu, ez? Eta beste bat jorratzen ari garena eta oraindik ere ikusgarri ez dagoena da pintxo aldaketa klimatikoaren kontra. Pintxo berez da etxeko kaptus batean bizi den iratxo bat. Gaur Iñiguito Txapelpunkekin batera daukagun iratxoen espektakuloan gidari egongo dena gainera. Eta pintxo apur bat punkia da ere, bera, arantzaz beterik dago, eta pintxok egiten dituena da edonork etxe barruan egin ditzaketen autuak, ez? Adibidez, garbigailua karga guztiarekin jarri, edo ez, temperatura 25 gradutara jarri, edo 21 batera, eta olako aukerak egiten dituen bakoitzean, ikusleak ematen dizkio aukerak, eta ikusleak egiten dituen aukerekin, ikusten ditu aukera bakoitzak ze ondoria dituen, ez? Eta pizkat horrekin landu nahi duguna da, gure mikrosisteman, gure etxeetan,
denok izan gaitezkela aldaketa klimatikoaren aurkako ekintzaileak, ez? Ekimen hezitzailea eta divertigarria biak bat egina, gaur Amurrion, korrikasia horretik eskainiko duzuen ikuskizun horren zain geldituko gara beraz. Egoitze Rodriguez, eskerrik asko gaurkoan gurean izateagatik. Zuei, mila esker. Eta esan dugu, Amurrion egun osoko egitaragoa antolatu dutela gaurko, AEKak korrikari hasiera emateko, lauterdietan hasiko den lasterketa horren aurretik, xehetasun guztiak jarraian. Ostegunean abiatuko da 22. korrika Amurriotik eta apirilaren 10 bitartean Euskal Herria zeharkatu eta Donostian amaituko da. Hasierako eguneko aurkezpena egin zuten astelenean Gasteizen San Miguel Elizako balkoian, aurreko korrika amaitu zen toki berean. AEKaren eta korrikaren arduradunak, Amurrioko udaleko ordezkariak eta hasiera eguneko zenbait protagonista izan dira bertan osteguneko jaiaren nondik norakoak azaltzen. AEKak korrikaren ostean ere lanean jarraituko dutela azpimarratu du. Iñakik esan duen bezala, 10 egun horiek pasatuta ere, jarraituko dugu eskolak ematen, jende euskaldutzen, praktika elikasuak bultzatzen, beste ekimen batzuk ere egiten. Egun osoko jaia prestatu dute Amurrioko eta Aiaraldeko herritarrek 22. korrikari hasiera emateko. Txupinazoak eta kale animazioak girotuko dute Amurrio eta goizean hainbat ekimenek alaituko dute eguna eguerdiaren aurretik. Plazan izango da hasiera ekitaldia lauretatik aurrera kaitina jende gidatuta eta neomak taldearen parte hartzearekin. Ondoren, mezua lekuko barruan sartuta, lehen kilometro Amurrioko AEK euskaltegiko 6 irakasleek egingo dute. Horren harira, korrikako antolakuntzatik Amurrioko euskaltegien lana azpimarratu dute. Herrian ere, ibilbide oparo egin du eta egiten ari da Amurrioko AEKak. Ostegunean, euskaltegiaren lan horretan jarriko dugu azpimarra. Amurriora bertaragoaz, bertan baitugu Esti Lanao lankidea, eguerdion Esti, dena prest gaurko? Bai, dena prest da Amurrion, 22. korrikari hasiera emateko herriko AEKak antolatutako egun osoko egitaragoarekin, plazatik abiatuko da arratsaldeko 4 aurrera korrika, kaitina jendek eta neomak taldearen parte hartzearekin. Ondoren mezua lekuko barruan sartuko da eta lehen kilometroa Amurrioko AEK euskaltegiko irakasleek egingo dute. Hoien ostean, Sos Aiaraldea, Tubacex, Azeralabako euskaltzaleak, Amurrioko gazte mugimendua, Amurrioko hezkuntza publikoaren sarea eta gurasoen elkarteak besteak beste hartuko dute lekukoa aurreneko kilometroetan. Txupinazoa beraz dagoeneko, egun osoko agitaragoari hasiera eman zaio dagoeneko, goiz osoan zehar ekimen desberdinak egiten ari dira, eta Esti, zenolako giroa goiz partean? Ikusten duzuenez, kale animazioa eta jai giroa dira nagusi herriko kaleetatik. Txupinazoa izan da goizeko 10etan euskaltegitik, baina horrez gain, tartean azoka, korrika txikia ikestetxeetatik eta korrikaren arropa eta materiala salgai izango da, eta hauek izango dira goizeko jarduera nagusiak. Arratsaldeari begira, 3 aurrera aldatze elektrotxarangak girotuko du herriko plazak, eta kaleak eta korrikaren hasiera heldu bitartean eta ostean izango dira. Esan bezala, 4etan izango da ekitaldi nagusia eta ordu erdi beranduago hasiko da korrika. Herritik geratu nahi dutenentzat hainbat hitzordu izango dituzte aukeran, eta arratsaldeko 6etatik aurrera gozategi, izate faltzua eta dupla taldeak igoko dira eszenatoki gainera. Ilusioa eta urduritasuna nagusi gaurko egun honetan korrika heldu baita, aurreko urtean atzeratu behar izan ondoren, azken prestaketak bertan dira Amurrion, eta horrela azaldu digu AEKako Aintzane Praderak gaurko eguna heltzeko itxaron behar izan dutena. 3 urte izan dira itxaroten korrika abiatzeko, gu gainera jakin genuen, erabaki genuen AEKan Amurrion hasiko zala korrika 2019an, amaitu zenean aurreko arduan egon gara, 2 urte luzez egon behar izan gara itxaroten sekretua kontatzeko. Eta bueno, jendea ere herrian ere ilusioz, jende asko ibili da laguntzen, lanean, hori benetan eskertzekoa da, bihotzez. Eta orain jendearen txanda da, 4 abiatuko da, guk lehenengo lekuko eramaleak izango gara, baina egin behar duguna izango da zoragarri horiei lekukoa pasa, eta Donostira arte eskuz esku pasa da bila.
Korrika izango da duda gabe, gaurko foku nagusia, baina bestelako lerroburuak ere badira gaurkoan, izan ere, duela 85 urteko bombardaketa gogoratu du Durangoko udalak. Sinena hotzekin 1900 eta 37ko martxoaren 31an, Espainiako Gerra Zibilean, Francoren altxamenduaren alde borrokatzen ari zen Italiako hegazkinak Durango bombardatzen hasi ziren. Apirilaren 4 arte iraun zuen aireko erasoak eta 337 hildako eragin zituen. Hain zuzen ere, gaur goizean Andramari Elizako sua piztu du Durangoko udalak, 1937ko martxoaren 31 horretan bombardaketaren biktima guztien omenez, memoria mantendu behar dela aldarrikatu du besteak beste Imagarrastatxu Durangoko alkateak. Gaur, 85 urte geroago, hemen gaude, Andramariko portiko elizpean, eta gogoratuko dugu gaur zelan Durango bombardatuta izan zen. 1937an, martxoaren 31an, bombardatuta izan zen, 3 aldiz, goizeko 8 eta gero arratsaldean, joaten zienean familiak hilerrira haien biktimak ikustera, orduan ametraiatutak izan zien bidean. Gaur egun, etorri gara ona gogoratzeko, gertatu zena, fasistak zelan bombardatu zuten Durango, eta argi daukagu memoria mantendu behar dugula. Hain zuzen, Gerra Zibileko 1936ko gerran hildako 56 pertsonen gorpuzkiak aurkitu ditu, hobi komun batetik, Arantzadi zientzia elkarteak Begoñako hilerrian Bilbon. Horietatik 52 orain arte desagertutakoak ziren, orain arte erregistratu gabeko hildakoak hain zuzen, eta guztira hilerri osoan gerran hil ziren 76 pertsonaren gorpuzkiak aurkitu dituzte. Aurkikuntzaren xehetasunak eman zituen besteak beste Beatriz Artolazabal justizia sailburuak. Xaflak lehen aldiz garbitu ondoren, zenbaki bat aurkitu ahal izan da. San Andresen batalioiko gudariak izan daitezkeela adierazten duena. Eusko Gudarostearen unitatea, Solidaridad de Trabajadores Vascos sindikatu nazionalistari lotua. Xafla horien lehen azterketatik, ondorioztatzen da, Jan Jaurez batalioko milizianoak ere egon daitezkela langileen batasun orokorrari lotuak. Ikerketa taldeak uste du miliziano anarkistak ere lurperuta egon daitezkela bertan. ¿Esto de qué era? Mano y cráneo. Y esto todo junto. Mano, brazo. Y luego las costillas. Vale, estas son y aquí está. ¿Veis? Se sueltan los huesos largos y luego quedan los pies sueltos, pero los pies es más fácil levantarlos y esconderlos. La mandíbula. Vamos a sacar. Beste lerroburuen artean Bidasoa ibaian gorpuzki bat aurkitu dute eta ikertzen ari dira ea martxoaren hasieran desagertutako migrantearena
ote den. Muga zeharkatu nahian Sevillen migratzaile bat desagertu baizen ibaian martxoaren 12an, ondoko 5 egunetan ez zuten erdietzi ura aurkitzea eta bertan bera utzi zituzten bilaketa lanak. Hilotza identifikatzeko ahaleginetan dira orain. Ura desagertu zen tokitik hurbil aurkitu baitute hilotza. Poliziak erantzi du gorpua deskonposatze fase aurreratuan dela eta urrazalean antzemat dute. Bestalde, absolbitu egin dute San Francisco kalean poliziari eraso egiteaz akusatutako Andrea. Gogoratu, Bilboko zigor arloko auzitegiak absolbitu egin duela 2020ko martxoan, hain zuzen ere, Bilboko San Francisco kalean bere semea babesteagatik ertzaintzak kolpatu eta atxilotu zuen emakumea. Ertzain bat zigortu du emakumea eta haren semearen aurkako 2 lesio delitu arinengatik. Epaileak 240 euroko isuna ezarri dio agenteari. Gainera, 105 euroko kalte ordaina eman beharko dio gazteari eragindako zauriengatik eta 156,50 eurokoa amari. Bizkaiko sosarrazakeriak oharbidez adierazi du presio sozialari esker lortu dela epaia. Eta Bizkaian gizonezko bat atxilotu dute, 7 sexu eraso egitea egotzita. Igandean atxilotu zuten, emakume batek salatu baitzuen hark sexu eraso egin ziola Barakaldon. Polizia iturriek zabaldutako informazioaren arabera gizonezkoak bere kontrako hainbat salaketa zituen oraindik ere, guztira 7 sexu erasoen egile izatea leporatu diote. Kartzelan sartu dute behin-behinean. Eta ekonomia gaiekin jarraituta, garraiolariek bertan bera utzi dute duela hilabete hasitako greba 3 sindikatuak eta Tradisna elkarteak hala adierazi dute. Azken 17 egunetan, geldirik egon diren kamiolari gehienak lanera itzuli dira gaur, sektore batzuetako hornikuntza kateak dardarka utzi dituen grebari amaiera emanez. 3 azaldu duenez, lanera itzuliko dira azken egunetan administrazioek hartutako neurriak ontzat jo eta gero. Bere aldarrikapenetan konponbiderik lortu ez duten beste aldarrikapen batzuetan konponbiderik lortu ez duten arren, adierazi dute, helburu horiek guztiak lortu arte, mobilizatzen jarraituko dutela. Eta ekonomia, krisi ekonomikoari aurre egiteko, baita inflazio altuari ere, Eusko Jaurlaritzak eta Aldundiek 530 milioi euroko inbertsio estrategietarako plana aurkeztu dute. Datozen 2 urteetarako plana iragarri dute Iñigo Urkullu lehendakariak eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aldun nagusiek. Urkulluk azpimarratu duenez agirian jasotako proiektuak EAEko administrazioen baliabide propioekin bultzatuko dituzte, eta horrela proiektuen garapena bizkortzea posible izango da Europako funtsak jasotzen dituzten unean. Lehendakariak esan duenez, ekonomia suspertzeko neurri gehigarri bat da. Datorren astean talde parlamentarioekin lan bilera izango dut. Helburua da, egungo egoera ekonomiko eta politikoa hartutako neurrien eta abian jarri beharreko neurri berrien azterketa partekatzea. Bizi dugun egoerak auzolana eskatzen du eta ziur naiz jarrera hori aurkituko dudala. Ziur naiz zailtasun eta ziurgabetasun egoera berri hau gainditzeko gai izango garela. Alex Txikonen azken film dokumentala da Anguar, argiz betea arabierraz. Izan ere, larun bat honetan, martxoaren apirilaren 2an, hain zuzen ere, Bilboko Euskalduna Jauregian izango da estreinaldia eta lortutako dirua komunitateak laguntzeko bideratuko dute. This is Everest, the highest mountain in the world. This is all glacier, all is ice. This is almost 2 months ago. This is me, you see how many clothes we have. The world is so beautiful. Living in the slums has fear. You're afraid of what you're more afraid. Me está impactando más que montañas y lugares que hemos estado por ahí en sitios recónditos. Las caras, los gestos, es increíble. La vida de los niños de la calle y las niñas de la calle es durísima. Yo siempre digo, sobre todo las niñas que viven en prostitución, la más pequeña, 9 años, hasta 17 años. ¿9 años empiezan? 9 años. Ahora con las fotovoltaicas puede uno generar su propia electricidad y no tener que depender de unas infraestructuras que aquí nunca van a llegar. ¿La veis la escuela? Qué bonita está, ¿eh?
Está bonita. Están ahí. Now we are in the moment that we will switch on the lights in the school. ¡Wow! Con ilusión, con ganas de tener la instalación montada. No por el sufrimiento que nos espera, sino por tenerlo ya todo hecho y que la gente lo vea también, ¿no? We were praying for solar, so it's a miracle, really. Eta musika alorrean, Gari bakarlaria errepidera itzuliko da zuzeneko disko bat grabatzeko lehendabiziko maketak berreskuratu ditu eta 26 abestiz osatutako setlista prestatu du Maldamera taldearekin batera. Gira arkesten ari garen mini gira hau ikusten dut bake prozesu bat baliz bezala. Ideia hau aspalditik datorkit buruan, orain dela 12 urte edo elkartu ginela Miguel Dabiok, taldea jungia osatzen pixkanaka talde bat baino gehiago egitura bat sortu dugu Bilbon. Ideia maigainean zegoen zergatik, azkenengo 10-12 urte hauetan taldea nahiko sendotu da zuzenekoetan, finkatu geha nolabait esparru berezi batean, eta abeslariok dugun nolabaiteko tara nagusiena beti izan da berdina. Ez dugu inoiz onartu oso ondo gure ahotsa. Beraz, horrek nolabait baztertzen du edo zatitzen du estudioko lanak eta zuzeneko lanak. Estudioan beti sentitu izan naiz musikaria abeslaria baino, eta zuzenean alderantziz beti sentitu izan naiz abeslaria musikaria baino. Iraganeko begirada botatzen baldin maet, ikusten dut beak esan du bezala, jituk esan du bezala, lehenengo bakarkako diskala 94 edo kaleratu gendun, eta begirada horrek, iraganeko begirada horrek, nolabait baita ere hor dauden orbainako haindik, gorritzen ditu. Eta berri eguna ere laster ospatuko da, apirilaren 17an zuzen ere, eta hura ospatzeko keinuak plazara ateratzera deitu dute, batera ekimena osatzen duten hiritar guztiek mundu zabalean ospatzea nahi dute aurtengoa. Diaspora izango da aurtengo protagonista nagusia, mundu mailako ospakizunetan, esan bezala. Hain zuzen ere, aberri egunetik, lehen aberri egunetik 90 urte betetzen diren honetan, eta baita ere, Amaiurgo gudotik bosgarren mendeurrena ospatzen den honetan. Batarte bat, eta jarraian intzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Orkestra Lurtarra filmaren zuzendarietako bat, Imanol Zinkunegi, hain zuzen ere, eta Miren Berazategi ekoizlea ere. Ordu batetik aurrera, orain arte.
Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Badator korrika. Hitzetatik ekintzetara. Euskaratik eta euskaraz. Korrika badator eta azken urteetan bezala gurekin jarraitzeko aukera izango duzu. Aurten ere, korrika 11. 11. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Korrika badator eta azken urteetan bezala gurekin jarraitzeko aukera izango duzu. Zauden tokian zaudela 24 orduz etengabe. Martxoaren 31an Amurrion izango gara saio berezian. Baita bukaeran ere, apirilaren 10ean Donostian. Zuzeneko seinaleaz gain, orduz ordu korrika albistegiak eskainiko dizkizue 11ak. Bidali bereziekin konexioak, korrikaren azken orduak eta aipatu beharreko guztiak. Iluntzean, korrika kilometroz kilometro saio berezia egunak utzitako onenarekin. Eta nola ez, korrika kantuz kantu atal berezia. Korrikako kantuen errepasoa protagonistekin batera. Eta ez ahaztu, korrika22.11.eus webgune berezian duzuela guztia. 24 orduko zuzenekoa eta kilometroak banan ikusi, deskargatu eta nahi duzuenari bidaltzeko. Aurten ere, korrika 11. Hamaika. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari tarte irekiko diogu, eta horretarako gurekin ditugu hemen gure platoan Orkestra Lurtarra filmaren ekoizlea den Miren Berazategi, eguerdion. Eguerdion. Eta baita ere zuzendarietako bat, Imanol Zinkunegi, eguerdion. Eguerdion. Ongi etorri bioi, ikusten ari gara, ez, eguneko fokua bertan dagoela, Amurrion korrika hasteko ordu gutxi falta delako, euskaraz bizitzeko aldarrikapen hori 10 egunetan luzatuko dela, baina gerora ere, eguneroko bizitzan konpromiso hori islatu behar dela, ezta? Ikusentzunezkoekin lotuta, euskararekin lotuta ere, zen nolako hausnarketa egiten duzue? Bueno, ikusentzunezkoan ere, guk ez daukagu guk euskaraz ekoizten dugu, ze gure ekoizteko modu naturala hori da, eta gure pelikulak euskara sortuta mundura bidaiatzen dute, ez? Beti gure kasuan, Orkestra Lurtarraren kasuan, euskaraz sortu da, baina katalanera, gaztelerara eta gero ingelesera ere bikoiztu da. Beraz, mundura bidaiatzeko asmoakin egin dugu, ez? Gure proiektu guztiak hasiera batean euskaraz egiten ditugu. Diseinatzen ditugu euskaraz, bai gidoi aldetik, gidoia lantzerakoan, eta baita ere gero ejekuzioa, zan nahi pelikulen ejekuzioa egiterakoan ere euskaraz lantzen ditugu. Gure personaiak euskaraz hitz egiten dute, ez? Ahoan ikusten da nola euskaraz hitz egiten duten. Hau eskatuten euskeraz. Eta gero, beste pelikulekin gertatzen den bezala, gero bikoizten dira beste hizkuntzetara, eta pelikula historia berdina da, baina dauka ezaugarri hori, esango genduke, gure personaiak euskalduna diala, nola behin. Hori zera, esan behar dugu, Orkestra Lurtarra estreinaldia laster izango dela, apirilaren 8an, lehenik eta behin ikusi dezagun trailerra. Gailurrera helduko den orkestra bat. Limuzina laster etorriko da. Avanti populi! Tira, gora bihotzak. Behetik hasi beharra dago. Betik bai, baina horren betik. Musikaren historia irauliko duen orkestra.
sua eta glamurra. Musikarien otordua. Maitasuna. Musika maitatzeko modu berri bat. Apirilaren 8tik aurrera, zinema aretoetan. Arkaitz Kanok 2014an idatzitako izen bereko liburuan oinarrituta dagoen filma da, esan beharra dago, baina Lotura Films ekoiztetxeak istorioa egokitu du, gaurkotu du baita ere. Zer aurkituko dugu film honetan? Ikusi dugu, ez? Pixka bat. Bueno, liburuan dauden personaiak batzuk mantendu ditugu, bueno, gehientzuenak berai, mantentzen dira, baina gero personaje berriak sartu ditugu, ez? Zan nahi du horrek, personaje berriak sartzen ditugu momentutik historia pixkat aldatu egiten dugula, ez? Eta gero baita ere, lenguai cinematografikoa ez da liburuaren lenguai berdina, orduan, baita ere esan beharra dago, liburuan zeuden referentzi musikal guztiak musika klasikotik zetoztela, ez? Eta guk nahi izan dugu, hasieratik Arkaitz Kanok eta Nikola Sagastirekin hitz egin gendunean, esan genion nolabait musika estiloa edo aldatu nahi gendula, ez? Gaurko erreferentziekin jolastu dugu, ez? Gaurko musika erabili dugu, liburuan klasikoa egoteak zesan nahi du, gaur eguneko musika jartzea aldatu egiten dula, baita historia pixkat, ez? Eta orokorrean hori da, diferentzia. Gero, sartu ditugu akziozko sekuentzia mordoxka bat, eta, nik uste liburuaren arima baduela oraindik, personajeak errekonozigarriak dira, baina personaje berri horiek sartzeak eragin du aldaketa, derrigorrezko aldaketa bat, ez? Historia pixkat modifikatu dugu. Manu da, ezta, protagonista nagusia, mutilameslaria, orkestra bat egin nahi duena, eta laguntza eskatzen die beraien lagunei, pizkanaka historian zehar ateratzen joaten dira, ez? Banan aurkezten joaten dira beste protagonista edo pertsonaia celebre guzti horiek. Hori da. Manuk du amets bat, ez? Eta bere ametsa da Estela Panini piano jole ezaguna ezagutzea, eta orduan edo zer gauza egingo luke bera ezagutzeko. Orduan bidean ezagutzen du Salegi, la manager maltzur bat, eta berak esaten dio Estela Panini ezagutzen duela, eta horretarako orkestra sortu behar dutela, eta duen guztia saltzen dut, horrazten da bidai bat Euskal Herritik abiatzen dena, Europatik pasa, eta New Yorkeraino iritsi arte, ez? Da road movie. Bi erronka nagusi, ez? Planteatzen dira horrelako film bat egiterakoan, baita ere ekoizterakoan, baina zuzentzerakoan ere, ez? Animazioaren aldetik eta baita ere musikaren sorkuntzaren aldetik, ez? Zelako erronka izan da? Kasu honetan, gu normalian pelikulak egiten ditugu lehenengo orain arteko pelikuletan imagina egin ondoren sortzen da musika, ez? Bigarrengo prozesua da musika, ez? Soinu banda, pelikula horren soinu banda egitea da, ez? Kasu honetan, diferentzia da, badago soinu banda, imagina aurretik junda eta gero musikatzen jungea, baina, talde bada jotzen duna, orduan badaude hor emanaldi batzuk egingo dituzte, pelikulan zehar, eta orduan interesgarria dituzizaigun, sinesgarritasuna ematearen personaje jotzen nahi zianak, instrumentua jotzen ikusten ditugunez, musika lehenago landu dugu, kasuietan, pelikulako tarte batzuetan, musikariek joko dute, emanaldi bat emango dute, emanaldi gutxi batzuk emango dituzte, eta orduan, personaje jarri dugu benetan jotzen instrumentua, fidelgarritasuna lortzearen, orduan, animazioak gero jundan prozesu bat izan da, pusketa horretan, esan nahi dut, eta orduan, erronka nahiko ezberdina izan da kasu honetan, zeren animatzailea nolabait musikari lan egin dute baita, instrumentua jotzerakoan nota bakoitza bere lekuan jartzea, eta hori sinesgarritasunaren bila, fideltasun, musikari fidel izaten, nola baita.
Mano, zurekin batera, zuzendu du filma Joseba Ponce, gaurkoan ez dago gaur gurean, baina bera arduratu da, ez? Bai, musikaz. Bera musikaria izan da, berak egin du, bai, soinu banda, esan nahi dut, pelikularen soinu banda, pasadizoak nolabait imagina horiek deskribatu, eta gero baita ere dauden abestien sortzailea bera izan da, ez? Rock mundutik datorren eta ibilbide luzea duena, esan dugu gaur gurekin ezin izan dela egon, baina entzungo dugu bere ahotik baita ere zenolako prozesua izan den musikaren aldetik filma hau ekoiztea. Taldea beti ikasten da, lokatzetatik, haiek jarraitzen dute bidean ikasten, eta bere helburua, bere ametsa bilatzen, ez? Musika elkarrestuetan grabatu dugu, Bikor Sanchezen ardurapean. Joan ez pixka bat improvisatzen, gidoiaren arabera eta zeuden errekurtsoak errekurtsoen arabera. Nik beste registro batzutik nator, rock mundutik nator, eta oraingoan beste musika estiloak ere ukitu ditut, baina ez ukitu ez ditudanak, ez. Nik ez daukat pertsonai gogo bat, nik uste dut pertsonai bakoitzak daukala bere ezaugarriren bat, berekin identifikatzen naizela, eta denon artean sortuko nuke nik pertsonai gustokoen bat. Apirilaren 8tik aurrera, zinema-aretoetan. Aipatu dugu, filma hau Arkaitz Kanoren liburuan oinarritzen dela, naiz eta gero aldaketa batzuk izan ere. Hain zuzen, Arkaitz Kano baita ere Eneko Olasagasti arduratu dira gidoia egiteaz, nolako izan da egokitzapen prozesua? Hasieratik esan behar da, hau esan dugu ez, 2014 urtean sortu zen Arkaitz Kanok Euskadi Literatura Saria irabazi zuen liburuarekin, eta hor sortu zen pixka bat interesa ez. Eta nik uste dut asko, beraiekin Imanolek eta Iesoak izan duten harremana bai Enekorekin eta bai Arkaitzekin oso ona izan da. Erraztasunak ez, jarri dituzte momentu guztietan. Komentatu ditugun aldaketa horien gu plantatu gituen, Joseok eta Biok, eta beraiek hasieratik, Arkaitz Kano bera nolabait beraren obra izan da, ez, pixkat, hasi ginen, aldaketa planteatzen ditugu, zer nola ikusi dut, berak esan zigun hasieratik liburuak ez daukala zer ikusi pelikularekin, da bera, euki dugu, gure zerbitzura esan nahi dut, eskaera guztian aldaketak egiten eta oso lan erresa intzaigu, berarekin lan egitea. Eta nori eskainitako filma da hau? Zein motatako ikuslegoari? Nik uste film familiar bat dela, 6-7 urteko haur txikitatik hasi eta zinera joateko gogoa daukan edonorrentzat, ez? Baditu ez da hain infantila, bai da pixka bat helduago hau da 7-8 hor inguru hortan ikuseta hasi daitezkela pixka disfrutatzen, eta baino helduontzako ere baditu asko. Uste helduok ere disfrutatzeko pelikula bat dela. Gure intentzia hori izan da, esan nahi ez, pelikula familiar bat izan da, familiar edo patolos publikos den bezala ez, sekuentzi batzuk diseinatu ditugu pixkat, umei begiratzen edo ukastetxoentzako begiratzen eta beste sekuentzi batzuk helduentzako, ez, orduan, denak disfrutatzeko aproposa iruditu zaizkigun umorea erabili dugu, ez, komedia hori, pixkat moldatu dugu, sekuentzi bakoitza, abaniko guztia hartzearen, ez? Askotan, ez dakite irudikapen hori baduzuen, animaziozko filmak umeekin horrekin lotzen direla, handikap hori dute horrelako filmek, ez dakite azken aldian horrekin apurtzen ari den. Zer uste duzue? Nik uste dut baietz, orokorrean animazioa lehen behar bada ez zegoen ohiturarik animazioa ikusteko edo umeen kontu bat moduan zegoen, ez? Gu aspalditia azkenengo proiektuetan saiatu geha, ez? Pixkat hori apurtzen, ez? Eta ez diseinatzen umeekin pentsatuta bakarri, baizik eta ume horiek zinemara emango dituzten helduekin pentsatzen baita, ez? Eta orduan gure apustu hori izan da, eta beste pelikula animatuetan ere hori gertatzen nahi da. Gero badago baita ere helduentzako animazioa nahiko indarra hartzen nahi da, ez?
Eta nik uste ohitura kontua dela, jendea uste hasi dela animazioari bere arreta jartzen, ez? Eta, bueno, helduak ere, animazio pelikula bat ikusteko beste ikuspegi batetik ikusten dutela, ez? More puntuak daudela, epatu duzu, baita ere irakurri dut hortik esan duzuela noizbait, pizka bat ganberroa badela ere filma. Bai, oso ganberroa da, bai, baditu horrelako puntu oso ganberroak, eske beraiek berak ere, ez? Protagonistak edo personajeak oso ganberroak dira, oso xelebreak, ez? Eta kontatzen den historia ere oso zoroa da. Azkenean da, orduta laurden iraungo duen film divertigarri bat eta komedia zoro bada, bai. Lotura film zen orain arte egindako ekoizpenekin alderatuta, zer nabarmenduko zenuke miren? Hori, agian pixka bat, ez? Orain arte horra kointziditu duelako edo ez dakit, ez? Baina bai orain arte ekoiztu izan ditugun proiektuek izan dute base serioago bat edo ez? Eta hau da lehenengo historia zoroa kontatuko duguna, ez? Diseinu aldetik ere agian desberdinena, ez? Liburuak berak, liburuak berak merezi zula, ez? Adaptazio horretan, pixkat apostu estetikoa, grafismo aldetikan ere aldendu pixkat, ez? Orain arteko egin ditugun lanetatikan. Hori, gero, egin dugun edo ez beste kontua da, ez? Azken finean guk ere gure referentzia ditugu eta nahi gabe ere atetzarikun naturalki, igual egongo da jendea esaten duena, ez? Honen antzekoa da edo ez, gu saiatu geha proposamen ezberdin bat egiten, ez? Eta nik uste lortu dugula, jendearekin hitz egin dugu, eta originalidade puntu hori lortu diogu, bai grafismo aldetikan, musikaren aldetikan ere bai, eta historiaren aldetikan, ez? Alde horretikan, gustora jarrun dugu bi urte hauetan, esperientzia ezberdin moduan hartzen dugu pelikula hau, ez? Esperientzia desberdina, izan ere animazioak ere urteetan zehar izan du, ez? Bilakaera, miren batzuetan ekidinezina da zure aitarekin lotura egitea, ez da Jonbarekin, Berasategirekin lotzea, ez? Ezaguna den batez ere kalabasa tripontzi horri gogora ekarri zatzera egingo dugu, ikusiko dugu pizkatxo bat zati bat kalabasa tripontziaren zati bat. Ez dakit daukagun eskuragarri, aurrera jarraituko dugu dena den, denbora igaro da, ez? Denbora igaro da horretatik eta gauzak aldatu dira. Gauzak aldatu dira, asko, ez? Teknikoki batez ere, baina kalabasa tripontziaren edukia edo gaia oso gaurkoa da, Konturatzen, ez dakit, seguru jende asko ahaztuta aukiko duela film hori. Eta nik ere urteetan ikusi gabeta duela, urte batzuk ikusi berriro ere ikusi nuen eta sanoen. Ostras, oso gai gaur egungo gaia da, ez? Eta oso ausarta. Oso ausarta garai hartarako. Nik uste lotura finzen egin den beste pelikula zoro bat dela, ez? Lehenengoa izan zen eta hola gauzatu da, ez? Bai, baina... berriro ikusita esaten nuen, ostras, badaude gauza batzuk, gaur egun agian ez ginakela ausartu ere egingo horrela kontatzen. Beste berbegirada bat eta bigarrengo parte bat atera edo... Bai, hori da, Guprest. Guprest, bai. Izan daiteke aurrerantzerako beste erronka bat, ez? Dena den ikusentzunezkoetaz ari gara, animaziozko filmez, euskara eta ikusentzunezkoen munduaz, zen nolako osnarketa egiten duzu, zen nolako tokia dute horrelako ekoizpenek gaur egun? Bueno, beti gutxi daude, ez? Esan nahi beharko gintuzke gehiago, ez? Ez dakit, nola aktibatzen den gauza hau, ez? Baina nik bidean, esan nahi, egiten ditugu gauzak, urtero proiekturen bat agertzen da, hor gaude, goietan, nominatuak, ez dakit zer, bultzada txiki bat beharko genduke baindikan, ez? Kexati etorri naiz, baina, bidean ikusi dit jende asko, balio zuena animaziozko pelikuletako lanerako, marrazkilari, animatzaile eta eta azken finean bukatzen dute denak beste ofizio bat bilatzen, ez? Hor gaude, gutxi batzuk, baina egongo litzake posibilitatea, pixkat irikitzeko, ez? Abanik hori eta proiektu gehiago egoteko mahai gainean, egiteko modua izateko, ez? Sentsazio berbera, miren. Bai, gero animazioak duena da, egia da zineman ere animazioa dela nahi txikia, ez? Beti horrela izan da, ez? Gero mundu mailan animazio asko mugitzen da eta garrantzia handia dauka, ez? Baina, bai, pixkat gera ahaztutakoak edo nahi txikiak. Nahi txikiak hori da.
Beste herrialdetan industria moduan ulertzen dute, bueno, estatu batetan, por supuesto, baina Frantzia bertan, hemen, gaude pixkat, bai, pixkat da militantzia kontua baita ere, jarduera hontan jardutea, esan nahi dut, bueno, zailtasuna ditugu, bat pelikula hau egin dugu eta hurrengoan gauzatzeko, gauza asko geratu behar dira erdibidean, ez? Orduan, sentsazioako zeu denbora guztien, hau bukatu eta hurrengoan zer, ez? Baina ez da sentsazio nerea bakarrik eta mirenena, baizik eta, bueno, orokorrean hori, hontan jarduntzen den guztiena, ez? Eta zen horako erantzun espero duzue filma kaleratzen denerako? Ez dakit, gu kontentu gelditu gara egin dugunarekin. Gero oso kritikoa gea, ez? Bai, perspektiba galtzen dugu. Perspektiba galtzen dugu egia da. Ikusi dugu 1000 aldiz pelikula, 1000 buelta ematen dizkiogu, eta utzi dugu hau, aldatuko nuke, baina ez dago bueltarik, bukaera bat eman behar zaio. Bestela, etengabe hongo gineke pelikula berdinarekin, ez? Orduan, bueno. Hau ginen, jendeak ikusten duen, da bezer dion, hortarako egiten ditugu pelikulak, ez, jendeak ikusteko eta... Orain arte jaso dugun erantzuna nahiko positiboa izan da, jendeak ondo pasa du, eta, bueno, espero duguna da hori, ez, jendeak zinemati, far txiki batekin edo ateatzea, eta orduta piko hortan, disfrutatzea, ez, hori da gure pretentzia, ez da. Hori pretentzioa, beraz, zein mezu jendea bultzatzeko filma hau ikusteko? Mesua? Bai, mesua animatzeko etortzera, zergatik ikusi beharko lukete? Nik uste dut, lanik eta behin, zinema gehinbeste sufritu du ez, azken urte hauetan pandemiatik ona, ja badirudi gauzak normaltasun batera iristen ari garela edo, eta uste dut zinemak behar duela bultzada bat ez, asko sufritu du urte hauetan, eta beldur askore euki dugu horretarako, ez? Eta, orain badirudi, ez? Normaltasun horretara iristen ari garela, jendea animatu dadila. Orokorrean zinemara joaten, eta gero, orain, ze eskusa hobea, orkestra lurtarra ikusteko, ez? Eta gero, pelikula bat ikusteko nik usteet, oberena pantalla handian ikusten dela, ez? Kondizioetan, eta musika entzuteko ere kondizioetan. Eta orduan nik usteet, bai animazio pelikula honetan, musika garrantzitsua duenez, ez da berdin, sala komertzial, zine areto batean ikustea, iluntasunean, konzentratuta eta ondo entzuten gauzak eta gero telebistan ikusteko aukera izango da, baina, nik uste merezi du la pena, ez? Normalidade buelta honetan, jendea baita ere zinemara hasi deila juten, ez? Ematen du 2 urte hauetan gelditu gehala hor, ez? Oztopo moduan daukagu zinemara jutea, beste 1000 gauza bat egitea, eta, bueltatu normalidade famatu horretara, ez? Azeleratu bezala egin du etorri behar duen prozesu batek, ez? Etxean, dena konsumitzen dugu etxean, pantalla txikitan, ez? Eta hori badator, baina pandemiak nik uste dut asko azeleratu dula prozesu hori, ez? Plataformak digitalak. Plataformak, eta zineak ezin du desagertu, beraz, militantzia pixkat behar da baita, bai. Mezu horrekin, eta gonbidapen horrekin, gogoratu hitzordua duzuela apirilaren 8 aurrera, zinemetan, euskal zinemetan, orkestra lurtarrarekin, eskerrik asko, gaurkoan gurekin izateagatik, Imanol Zinkunegi eta Miren Berazategi, eta jarraian berriro ere, noski aurrerapen bezala, trailerra ikusiko dugu. Jarraian itzuliko gara, solasaldiarekin gaurkoan izango ditugu Nekane Gartzea eta Mikel Alvarez. Orain arte. Gailurrera helduko den orkestra bat. Limusina laster etorriko da. Avanti Populi! Tira, gora bihotzak. Behetik hasi beharra dago. Betik bai, baina horren betik. Musikaren historia irauliko duen orkestra. Luxua eta glamurra. Musikarien otordua. Maitasuna. Musika maitatzeko modu berri bat.
apirilaren 8tik aurrera, zinema aretoetan. Pandemiak eragindako egoera eta haren bilakaera dela eta Arabako Bertsozale Elkarteak 2022ko Arabako Bertsolari Txapelketa udaberrira atzeratuko zuela iragarri zuen abenduan. Izan ere, txapelketaren helburuetako batzuk betetzea zaila ikusi zuten elkartetik. Baina dagoeneko egun batzuk besterik ez dira falta eta apirilaren batean abiatuko da txapelketa Amurrion. Finala berriz Gasteizen izango da. Urte amaiera bitartean ohiko prestaketekin ibili dira, baina pandemiaren egoera ikusita eta ohiko formatuari heltzeko asmoa zutenez azkenean atzeratzea erabaki zuten. Kontua da hori, abendurako da dena prest genuela, eta ja azkenengo urratsa ematera gindua zela, hartu ginen pasaren aurreko Gabonen esperientziagatik, oso zitekena zela txapelketan nahi genuen formatuan egin ezin izatea. Aurreikusten genuen etzela posible izango nahi genuen bezala, eta erabaki genuen nahiago izan genuela atzeratzea, eta altzen modu duinenean edo formatu ohikoenean egitea bertsosaio txapelketa bat, eta ez edozein modutan. Arabako lurralde osotik pasatzeko asmoa dute Trebiñu barne. Aurtengo egutegiak bertsolari txapelketa korrikaren hasieraren hitzorduarekin batera izatea eragin du, eta horregatik lehiaketa Amurrion hastea erabaki dute. Geografia guztia gurutzatuko dugu, Trebiñu barne ere, eta oro har leku guztietan polita irutzi zitzagun ere hori Amurrion hastea, justu korrikarekin bat egiten genuen ez egutegian ohartu ginen esan du Amurrioko izan behar da lehenengo saio. Eta justu korrikasi da horrengo egunera hasiko dugu Arabako gure bertso abentura ere Amurrion bertan. Kulturak sekulako ostikoa jaso du pandemiaren eraginez, eta bertsolaritzan ere bereziki nabaria izan da. Musukoaren derrigorrezko erabilera izan da bertsolariek gehien igarri duten aldaketa saioetan. Izan ere, arraroa egin zaie publikoaren erantzuna ezin ikustea. Denok bezala 2020 jaso genuela lehenengo kolpe hori, eta bertsoak bagian askotan aretoko saioak izan da, eta nobala publikoa eserita eta egoteko formatuan, bote prontoan bazirudien ondo egokituko zen kultur jardura bat zela. Gerora ordea hortu gara musukoa kriston muga dela, batez ere bertsogintza denean bertsolari eta publikoaren arteko komunikazio lan bat. Eta ez duzunean publikoaren erantzun hori, bertsolariek esaten zuten oso arrara zuela. Musuko batik kantatzen, musukoz betetako plaza batik kantatzea. Hortik aurrera, egoera balmentzen zuen enean, aldugun guztia egiten saiatu gara, eta horren erakuleioa txapelketa bera ere, da hori ikusi beharko da ere gaitegiak zeterako ematen duen, baina egoera da, dera da, eta imaginatu dut jende asko izango duela asko esateko ere. Badator korrika. Sartu korrika22.amaika.webs webgunera eta jarraitu korrika 24 etengabe. Zuzeneko emisioaz gain, kilometro guztiak ikusi eta partekatzeko aukera izango duzu. Deskargatu zure kilometroa. Eguneko kronikak, gaueko saio berezia eta korrika kantuz kantu nahieran izango dituzu ikusgai. Hitzetatik ekintzetara. Euskaratik eta euskaraz. Eta ez galdu eguneko galdera. Parte hartzaile guztien artean zozketa bat egingo dugu. Aurten ere, korrika 11. Aurkitu, ikusi eta partekatu. 11. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Badator korrika. Sartu korrika22.amaika.webs webgunera eta jarraitu korrika 24 etengabe. Zuzeneko emisioaz gain, kilometro guztiak ikusi eta partekatzeko aukera izango duzu. Deskargatu zure kilometroa. Eguneko kronikak, gaueko saio berezia eta korrika kantuz kantu nahieran izango dituzu ikusgai. Hitzetatik ekintzetara. Euskaratik eta euskaraz. Eta ez galdu eguneko galdera. Parte hartzaile guztien artean zozketa bat egingo dugu. Aurten ere, korrika 11. Aurkitu, ikusi eta partekatu. 11. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz.
Eta egunero legez, solasaldiari egingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Nekane Gartzia, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta Mikel Alvarez, eguerdion. Bueno, ez dakit, konturatu zareten, baina gaur izango da korrika. Ordu batzuk besterik ez dira geratzen, lauterdietan Amurriotik abiatuko da, 22. edizio hori, hainbat itxaronaldiren ondoren ez, aurreko urtean bertan bera gelditu behar izan zen, pandemiaren eraginez, baina aurten bai, aurten badator korrika, hitzekin lelopean, zelan gogotsu zaudete? Bai, gogotsu eta orduri, ze azkenean pandemiarekin izan ditugu korrika egin, eta orduan ja, prest. Gauz, bai. Txalekoa, dena prest. Bai, badirudi, ez, pandemia pasa dela, edo behintzat igaro dugula nagusiena, eta berreskuratzen ari garela aurreko ekitaldi eta festival guztiak. Eta niri behintzat korrika asteak, ez dakit, burura datozkit umetako oroitzapenak, ez dakit, ilusio hori uste dut ez dela galtzen. Bai, zuretzat zer da korrika, Nekane? Jo, niretzako azkenean, klaro, ni eskerraletik nator, eta, klaro, orain euskararen gaia oso ondo dago, baina lehen ia pixkat baztertuta geunden, eta basenia ia, hori, olentxero moduan edo korrika etortzen dela, eta bai dela, hori, askatasuna, euskaraz hitz egitea ez da delitu bat, ez batzutan txarto dago begiratuta, eta bai, zuk esan duzun bezalako azkenean txikitako oroitzak bai daukat, eta primeran gauz ja superpres etortzerakoak korrika bai. Izan ere, urduritasuna nagusi esan duzu, giroa pilpilean dago aita ere, Amurrion bertan lehen ordutik, goizeko lehen ordutik egitarau zabala prestatzen ari dira, bertan izan da eta bertan dago baita ere gure lankidea Esti Lanao, ez dakit berarekin bat egiteko aukerarik dugun, edo bestela aurrerago egingo dugu berarekin, bai, bertan dago Esti, konta iguzu? Ikusten duzuenez, kale animazioa eta jai giroa dira nagusi herriko kaleetatik. Txupinazoa izan da goizeko 10etan euskaltegitik, baina horrez gain, tartean azoka, korrika txikia ikestetxeetatik eta korrikaren arropa eta materiala salgai izango da, eta hauek izango dira goizeko jarduera nagusiak. Arratsaldeari begira, 3:00 aurrera aldatze elektrotxarangak girotuko du herriko plazak, eta kaleak eta korrikaren hasiera heldu bitartean eta ostean izango dira. Esan bezala, 4:00 izango da ekitaldi nagusia, eta ordu erdi beranduago hasiko da korrika. Herritik geratu nahi dutenentzat hainbat hitzordu izango dituzte aukeran, eta arratsaldeko 6:00 aurrera gozategi, izate faltzua eta dupla taldeak igoko dira eszenatoki gainera. Hortxe, dena prest Amurrion, ezaten dena bezala motorrak berotzen dagoeneko hitzekin, behin eta berri errepikatzen den lelo hori, ez? Hitzetatik ekintzetara pasatzeko txanda heldu dela, ez? Eta zen olako garrantzia duen horrek, gaur egun bizi dugun testu inguruan, ezta? Behin eta berriro, gai desberdinek zeharkatzen dutelako arazo edo daukagun erronka hori. Bai, nik uste dut Euskara aste honetan edo egun hauetan bilakatzen dela helburu, azkenean erabilera batez ere helburu bilakatzen dela, eta nolabaiteko mikrounibertso bat sortzen dela Euskararen bueltan, ze tamalez urteko beste asteetan eta hilabetetan Euskara ez da nagusiena gure kaleetan, baina Euskara ere bilakatzen da korrikaren bitartez medio bat. Eta medio bat esango nuke beste pertsona batzuengana iristeko, beste kolektibo batzuengana iristeko, eta niri behintzat, ez dakit, ilusio berez egiten dut ikusten ditu danean kanpotik etorri diren pertsonak Euskal Herria bizitzera korrikaren alde, euskaraz hitz egiten, eta baita ere Euskaldun berriak euskara ikasten ari direnak ere korrikaren alde. Orduan, askotan kolektibo horiengana iristeko ere euskara helburu bai, baina euskara medio ere bilakatzen da. Bai, guztiz, azkenean korrika euskara plazaratzen du, jende asko, haien ez daki euskara asko, baina bueno, pausuak ematen ditu korrika joatera, euskaraz berba itera, eta bebai esateko dago, zoritxarrez Madrilen jakin izan ditugu ezin dutela egin korrika.
baina, bueno. Bai, Txanberria osoan, ez? Ez dakit ondo zer gertatu den, baina ez dute eman baimena korrika egiteko, izan ere Euskal Herrian soilik, ez? Munduan zehar ere, hainbat eta hainbat toki desberdinetan, antolatzen dira korrikak. Bai, eta Madrilen gertatu da, baina Iruñan ere uste dut korrika txikiari ez diotela baimenik eman errepidetik joateko, baina niretzat hau positiboa da, eta zergatik den positiboa, ze uste dut horrelako ekimenek behar dutela ez, alde hegemoniko bat, non gizarte guztiari zabaltzen zaion, eta uste dut hori korrikak lortu duela, azken urte hauetan, eta bai, hasi zenetik onaino. Baina horrelako ekimenek egoera desnormalizatu baten aurrean aurkitzen garen, ez, uste dut puntu subertsio bat ere behar dutela, puntu provokatzaile bat eta berritzaile bat. Eta korrikak ere hori nik uste dut ez duela galdu, oraindik ilusioa pizten zaigu, oraindik arazoak sortzen ditu, arazoak zentzu positiboan. Arazoak sortzen ditu, Euskal Herrian euskara ez delako nagusi, eta Euskaraldia bezalako ekimen edo ariketek ere, nolabait, baloia aurrera botatzen dute, hau da, ez gaituzte guztien paralizatzen edo konformismo batean erortzen orduan, zentzu batean ere positiboa da horrelako arazoak sortzea. Bai, azkenean errebindikazio moduan molestatzen baldin bada korrika, hori, zuk esan duzun bezala, positiboki begiratzen baldin badugu, erronka gehiago eta esfortzu gehiago egingo da korrika, eta oztopak jartzen baldin badigute, aurrera egingo diogu, eta gitxo. 80. hamarkadan sortu zen lehen korrika, nahiz eta 75ean, hain justu Franco diktadorea hilde zenen ondoren, sukaldatzen hasi baziren ere ideia hori, gu mai honetan gaudenok txiki-txikitatik ezagutzen dugu korrika, ez da, hasi berri gara korrikarekin, baina atzera begirata, zenolako testuinguruan jaio zen, zenolako gauza irailtzailea izan zen korrikaren sorrera hori, ez da? Bai, eta kokatu behar dugu korrika beste elementu batzuekin batera, ez? Hor asko hitz egiten dut ikastolen sorreraz, belaunaldi kultural berri batetaz, nolabait euskara ere, ez, ziklo moderno baten sartzera bideratutako ekimen horietaz. Eta uste dut orain ere momentu klabe batean dauela, ze badirudi euskararen bueltan edo kulturaren bueltan sortutako adierazpide horiek funtzionatzen dutela, nolabait, ez, globaltasun berri honen testuinguru honetan behar ditugula aurrera pauso berriak. Eta horrek ez du esan nahi korrika bezalako ekimenak agortuta daudenik, edo ikastolak bezalako espresio edukatiboak edo hezkuntzako espresioak agortuta daudenik, baina bai behar dugula testuinguru berri hauetara, ez, moldatzen diren ekimen berriak, hain zuzen ere, sortu daitezkeen bestelako proposamenak, eta uste dut hor ere, aintzinatik edo lehenalditik datozen irakaspenak baliagarria direla eta korrikak hori erakutsi duela, ez? Herri ekimenetik sortutako nolabaiteko adierazpide bat bilakatu dela hegemoniko, baina lehen esan bezala gaitasuna daukala oraindik subertsiboa izateko. Bai, guztiz ados, azkenean globalizazioan arira, euskara egon behar da plataformetan, interneten, baina korrikarena oso garrantzitsua da, azkenean korrikaren leloa esaten du, hitza, ez? Azkenean hitza, kalean, baldin ez badago, zertarako nahi dugu interneten egotea. Azkenean, euskara plazaratza behar dugu, gure egunerakotasunean egon behar da, plazan, supermerkatuetan, dendetan, eta ez bakarrik aste honetan, egunero, eta horretarako nik uste korrika, aurtengo korrika itzela izango dela eta erronka izugarrizkoa daukagu oraindik. Gogo handiak daudela, hori argi gelditzen ari da egun honetan zehar eta korrikan bertan parte hartzeaz gain, baita ere balioan jartzea, ez da, edabideok egiten dugun esfortzu hori korrika beste txokotara helarazteko, gaurtik aurrera Hamaika Telebistak etengabeko zerbitzua eskainiko du informazioarekin, azken orduekin, zuzeneko konexioekin, baita ere zuzeneko seinalea izango dugu, bertatik bertara ibiliko dira besteak beste Udane Arbeo eta Jarade Urreta lankideak ikusiko ditugu zenolako harrera izan duten gaur goizean. Kaixo, Jara! Kaixo, Udane! Bueno, hemen Amurrion gaude eta 22. korrika hastear da. Gainera, 11 egunez korrika jarraitzeko aukera izango duzue 24 orduz. Eta bertan hainbat elkarrizketa korrikalarien ahotsak edota zenbait bitxikeri ikusi ahalko dituzue. Euskal Herriko plazat, txoko eta herrietan ibiliko gara. Beraz, adi Hamaikara! Hortxe gonbidapena, adiagoteko Hamaika Telebistara, izan ere edabideak ere, euskarazko edabideak ere, txoko garrantzitsua dute horrelako ekimenen aurrean, ez da? Inoiz baino garrantzizkoagoa uste dut, ez? Askotan esaten dugula komunikazio gizarte batean bizi garela, eta komunikazio hori helarazten dela bai, ez?
kalean, pertsonaz pertsona, baina batez ere plataformetan, telebistan, idatziz eta bestelako euskarrietan. Orduan, komunikabideak euskara sustatzea, bultzatzea eta gainera, ez, pausu bat aurrera ematea korrikaren alde uste dut beharrezkoa dela. Bai, beharrezkoa bestela, edabideak euskaraz baldin ez badaude, ez dakiz ere egingo dugun gure hizkuntzarekin, gure kulturarekin, bai, eta txalotzekoa da Hamaika telebista egiten duen lanarekin, eta beste edabideak bezala, bai. Giroa prestatzen joateko, aurreko egunetan, dagoeneko webgunean preste dituzue ikusgai, baina datozen egunetan ere zuzenean ikusteko aukera izango dituzue, aurreko edizioetako musika, kantak, berreskuratu baititugu, Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkezlea, bildu baita musikariekin, eta gogora ekarri ditu horiek guztiak, ikusiko dugu aurrera pentso bat. Bejon deigula. Berriro egin, korrika zurekin. Korrika, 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 korrika. Euskal Herria korrika, birulau gozei. Gure ritmoran. Korrika, gure ritmoran. Korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Zelako oroitzapenak, ezta? Beti eguneko urtez urteko edizio bakoitzeko musika hori, kanta hori, eresarki ere bihurtzen dena eta memorian iltzatuta gelditzen dena urte askotarako, ez dakit betirako, ez da? Ni buruan daukadana, ez dakit nire oroitzapenengatik edo da Fermin Muguruzarena. Fermin Muguruza askotan azaldu da korrikaren bueltan, ez du bakarrik abesti bat egin, azken urte hauetan uste beste bat egin zuela, ez, kolaborazioan beste batzuekin. Baina Ferminen hori ni behintzat buruan hiltzatuta daukat eta orain betagarriena entzun dut eta ez nintzen gogoratzen, baina ere oroitzapenak hartzen dizkitu. Nire eskenean Fermin Muguruza, ez dakit, 5 urte neukan edo eta Big Bangat izan zen, como kriston abestia gero bebai betagarri zen, oso betagarri zalean az, eta kriston musika daukagu euskaraz bebai, eta oso onak gainera. Estilo desberdinak, urtez urte aldatzen doazenak, zer egitzi duzu gaurko, aurtengoaz? Desberdina da, ez? Bai, desberdina ni gustatzen zaitu behintzat, ez dakit, beti dago polemika korrikaren abestearen inguruan eta euskaren erabilera, musika modernoa nola uztartu euskararekin eta hor adibidez nik uste dut Ferminen bai izan zela berritzailea, zegoratzen naiz kantak sartzen zituela bestelako kontzeptuak, ez, McDonaldizazioa eta horrelako kontzeptua sartzen zituela, eta horre bageun denez, gizartearen globalizazio prozesu batean, eta uste dut nolabait korrikaren bueltan sortu diren kantek erakusten dutela unean uneko edo momentuan zeuden, ez? Ez dakit preokupazioak edo erronkak eta urtengoak ere erakusten du hori. Azkenean euskaraz musikaren arira erregeton dago euskaraz, nik ez nekien, eta oso ona gainera emakume bat da, ez dakit nola den bere izena, eta zuk esan duzun bezala, azkenean euskara eta kultura doa musikaren arira, egunerokotasunnekoarekin, aldaketekin, eta nik uste bebai Fermin Muguruza hasi zala hori pizkat mezkla musikalak egiten eta orain bebai hasi dira hori beste gai buruz musikaren arira tokatzen eta oso ona, oso bereziak, ez dakit. Baino gehiagotan, ez? Hitz egin dugun bai honen bueltan euskarak dituen erronken gainean, batez ere musikaren arloan esaterako, baina ikus-entzunezkoetan ere. Gaurkoan izan ditugu besteak beste orkestra lurtarra, animaziozko film baten zuzendaria eta ekoizlea eta esaten ziguten, ez? Zenolako hutsuneak ikusten dituzten, zenolako garrantzia duten horrelako ekoizpenek, baita ere gurean izan dugu gaurkoan ere
Gukapi, ekimen bat da, sustatzen duena YouTubeko kanalean, euskarazko abestiak, aurrentzako bideratuak, Iñiguito Txapelpunken eskutik, ez dakite beraren kortea badugun, entzun dezakegun Egoitze Rodriguez, berak azalduko baitigu hobeto zertan datzan ekimena. Bertan aurkituko ditugu iratxoak, iratxoen bideoklipak, kantuak eta koreografiak, iratxoak ere Avatar elkarreragile bihurtuta, eta hau zer da? Hau da, pantailan agertuko diren iratxoak, zeinek publikoak esaten duenan eta ikus dezaketen. Hau da, sentitzen duten iratxoak dira. Eta beraiekin, ingo duguna da jolastu, gero daude aktoreak, eta daude Naia eta Irati Petralanda dantzariak ere bai. Ekimen interaktiboa, izango dena, ez dakit, hasiera emango diona, nolabait korrikari, izan ere Amurrion bat dute ikusentzunezko ekitaldi bat prestatuta gaur arratsaldean, hain zuzen korrika hasi aurretik, ez duzu ikusi, baina oso interesgarria da, iratzoak daude hor, ikusentzunezkoetan, humorea, divulgazioa gustartzen dute, baita ere musika, hain zuzen ere korrikarako behitu hartze ikusten ari gara, korrikarako abesti bat prestatu dute baita ere, azken Aputxi izenekoa, ez? Horrelako ekoizpenak, behin eta berriro, ez? Aipatu dugu zenolako garrantzia duten eta zenolako falta zaizkigun baita ere, ez? Euskal Herrian. Askotan pentsatzen dugu marrazki dizunak euskaraz egitea dela zinora ez doan ekimen bat, edo ekimen ez dakit besterik gabeko zerbait. Eta nire goratzen ez, nire belaunaldiarentzat ze garrantzitsua izan zen Doraemon euskaraz ikustea, Dragoi Bola Z euskaraz ikustea eta sozializatzea euskaraz adin horietan gainera. Eta hori bere biziko izan zen ikuste dut, ez bakarrik ni herri txiki bateko naiz, baina herri txiki bateko aurrentzat, baina hiri handietako eta metropoliko aurrentzat ere bai. Eta bere garaian agian nolabait sozializatzeko esparru horiek oso urriak genituen guretzat, hau da zen telebista eta gutxi gehiago, eta gaur egun dibertsifikatu dira, orduan askotan hitz egin dugunetaz, baina euskarak hegemoniko izan nahi badu, aurrera pausoak eman nahi baditu, batez ere haurtzaroan, plataforma guztietan egon behar da. Bai YouTubeen, bai telebistan, bai Netflixen, edo aurrek edo nerabezarean dauden pertsonek kontsumitzen dituzten euskarri guztienet eta horrelako ekimenak behar beharrezkoa dira. Eskenean zuk esan duzun bezala, bazegoen Doraemon eta autobus magikoa, baina ez zegoen ia hemen egindako lanak eta izugarrizko aurrera pasu eman dute, orain txikitzuek badaukate izugarrizko kultural oferta, eta oso ona gainera, ez da, oso zaila da dibujo hauek egitea, eta nik uste falta dana da, ez dutela instituzioek egin behar dutena dela, ez dutela lege onak, ez dutela autonomoak bezala, eta legeak egin behar dute, kulturan agian gaur zaude lan egiten, baina bihar ez. Eta ezin da onartu, nola esaten da, gaur egiten baduzu lan, impostak ordaindu, baina bihar ez baldin baduzu lana, zerbait egin behar dute. Frantzian badaukate hori barmetuta, baina hemen ez da hoia zer. Bain bat, erronka, baina gaur esan dezala korrika itxaloten ari gara, ordu gutxi falta baitira. Gaizatatu behar dugu dena den, izan ere gaur efemeride bat eta ekarri behar baitugu gogora, hain zuzen ere Durangoko bombardaketa, gaur 85 urte betetzen dira, ez da, testu inguru horretan, italiar fasistek bombardatu zutela, Durangon oroimenezko ekitaldia egin dute, bertan, sirenak joz, baita ere imagarrastatxu alkateak adierazpenak egin ditu, memoria gogora ekarri behar dela, memoria mantendu behar dela aldarrikatuz, eta hori da azken finean, baita ere memoriaren behar hori mahai gaineratzen duen beste berri bat izan dugu aste honetan zehar, hain zuzen ere hori da Bilboko Begoñako hilerrian aurkitu dutela gaur arte aurkitutako hilobi komunik handiena, ez? Gerra zibileko testuinguru horretan, beraz. Hori esek gurera ekarrita, ez? Eta memoriaren ariketa gisa nola hartzen dituzue? Begoñako uste dut ezabaian dagoela ez dakit handiena den, eaen behintzat, uste dut Nafarroan barde inguruan bat zegoela bestelako hilobiratzo bat handiagoa zena.
Nik uste dut honek erakusten duela memoria historikoa ze gabezi daukagun gizarte bezala, horrelako ekimenak oroitzeko, baina baita ere gure hirietako eta herrietako geografia urbanoa ere deskribitzeko zen Begoñatik egunero milaka pertsona pasatzen dira eta ziur inork ez genekiela, hor gorpu pila bat zuela jauriratuta gerra zibiletik eta gerra hotxak badirudi, ez? Lehenaldiko kontua direla, baina bere biziko garrantzia dute gaur egun ikusten gari gara Ukrainan gertatzen dena. Eta zentzu horretan, memoria historikoko ariketak egitea ez da soilik memoria lantzea, baizik eta ere etorkizuna lantzea bada, ez? Azkenean, erakusten dugulako gerraren alderik ilunena eta errepikatu behar ez dena edo beharko ez litzatekeena. Bai, azkenean memoria gabezia dago. Bai, hemen ikusten da, ez? Batzutan esaten dugu, Gernikako bombardaketa, baina eske Durangoko egon zan, beste herrialdetan egon zan bai, eta, klaro, horrek zer esan nahi du, ia ez dakigula gure historian zer gertatu zen, eta nik uste behar dugula, hori, eskoletan edo beste ekintzak egin, hori, ez berriro gertaz dadin, eta gogoratzeko, bai. Eta nik uste gogora eta arantzadik izugarrizko lan egiten ari dira, eta bai aipatzekoa da, hori, beste instituzioek ez dutela ia ezer egiten, denbora pasa da, baina memoria eta zauriak ez dira oraindik hori itxi, eta izugarrizko lana garatzen da oraindik. Eta bai, klaro, hitz egiten ari gara, 85 urte pasa direla, baina eske daukago Ukrainako guda, beste gudak, eta ez dira ia berdinak, baina aipatzekoa agian bai. Iragana oraina eta etorkizuna lotzen direla gai honetan, argi dago. Aipatu duzu baita ere ez, zelako lana eraman duen aurrera Arantzadik, baita ere Eusko Jaurlaritzak gai hauek mahai gaineratzeko, gogora ekartzeko. Aipatu duzuk baita ere ez dela handiena, agian datu hori ez dakit. Baina egia da ez, zelako zailtasunak dauden hobi hauek oraindik ere azaleratzeko. Espainiar estatua da Kanboiaren ondotik ez, hobi komun gehien dituen herrialdea. Eta, datuak hortxe daude ez, memoria ariketa horren baitan ez, eta baita ere Euskal Herrian bestelako gertakizunak ere izan zirela, hobi komun horietan batzuk dauden bezala, beste batzuk erorien aranera eraman zituztelako. Eta askotan memorian ikustu kontzeptualizatu dugula kasi museo batean egon behar den elementu bat bezala. Eta horren adibide da Durangon gertatu zena. Hemen Gernikaren inguruko memoria oso presente dago eta presente egon behar da. Eta memoria hori uste dutela gehiago simbolikoa zelako, ez? Hainbeste Gernikan zegoen argolarengatik, euskaldunei suposatzen digunagatik, baina zenbakiak hartzen baditugu, Durangoko bombardaketan pertsona gehiago hil ziren, Gernikako bombardaketan baino. Orduan, klaro, memoria ez, kontzeptualizatzen badugu benetan, azterketa bezala, irakaspen bezala, Durangoko ere oso presente izan behar dugu, eta hor Arantzadik gogorak eta bestelako erakundek egindako lanara ikuste dut, Gerediaga elkarteak egindako lana ere gehitu behar zaiola. Azkeneko urtetan egon da nolabaiteko Durangoko bombardaketaren berreskurapen bat, memoria ez, berriro azaleratzearen behar bat, eta hori ere balorean jarri behar dugu. Eta uste dut hor ere, nekanek esaten zuen ez, instituzionaletik badago nolabaiteko utzikeria, eta hor ikusten ari gara nola memoria historikoaren legea tramitatzen ari den bai Eusko Legebiltzarrean, baino baita ere Kongresuan, oraindik aurrera pausua falta direlako emateko. Baina esango nuk ere badagoela beste elementu bat, hain zuzen ere relazionaturik dagoena, eta da, zentsura ofizialaren bitartez bultzatu den autozentsura. Eta hau da, pertsona askok ez dute hitz egin nahi honen inguruan. Ze askotan saldu zaigu gerra zibila anaien edo aizpen arteko gerra bat izan zela, eta beto dela ez, alde batera utzi eta etorkizunaren inguruan hitz egitea. Baina etorkizunaren inguruan hitz egin behar baldin badugu, iragana oso presente izan behar dugu eta benetan autozentsura hori hautsi eta gertatu zena jakin bai gizarteak eta baita ere herrietan gertatu zena familien artean hitz egin eta bestelako memoria ariketak egin. Bai, guztiz ados, eta oso garrantzitsua da esan duzun, azkenean ikusten da memoria hori folklore moduan bai, eta gainera dakigu Gernikakoa azkenean Picassoren kuadroagatik, museotan bai etxe egiten dutelako, baina memoria ez da folklore, azkenean memorian atzean jendea zegoen, izugarrizko historiak daude, gatazkak daude, eta pixkat batzutan ikusten da, bai, memoria, museo bat egingo dugu, baina hori ez da bakarrik memoria, atzean partean memorian pertsonak, jendea daude, eta nik uste
horretaz ez dutela agian batzutan onde egiten. Bueno, ikusi izan ditugu Gasteizko Memoriaren Museoa, hori beste momentu batean komentatu ditugu, baina azkenean batzutan memoriarekin egiten dutela bi bandoak, ez? Beltzak eta zuriak, eta azkenean memoria eta bizitza ez da dikotomia bat bakarrik. Eta memoriaren transmisio horretan ez, zer nolako garrantzia duen isiltasun horrekin haustea, ez, familia artean, eta zer nolako garrantzia duen belaunaldiz belaunaldi memoria hori transmititzea, ez? Eta haude pasabarte batzuk, gizarteak ezagutzen ez ditunak zuk, orain Picasso aipatu duzun, eta bueno, hor badago historia nolabaiteko anekdota bat esaten duena, Picasso Gernika marrazu zuela, ze maiatzaren lehenean, ze, klaro, Gernika apilen 26an gertatu zen, Durangokoa hilabete barenago gertatu zen. Eta esaten da, maiatzaren lehenean, Frantziako alderdi komunista, Picasso orduan Parisen bizi zen, Frantziako alderdi komunistaren aldizkarian, Durangoko bombardaketaren inguruko afitxe bat azaldu zela. Eta Picassoko hori ikusi zuela, eta hor etorri zitzaiola inspirazioa Gernikakoa marrazteko, eta Gernikakoa gerora jakin zuen, ze oso denbora gutxi pasatzen maiatzaren lehenetik, apirilaren 26ra, baina inspirazioa hor izan zuela, Durangoko bombardaketa horretan. Eta hori jendeak ez daki, eta ez, Durangokoa ere, uste dugu, gure herriaren pasarte txiki bat izan zela, baina nazioartean bere garaian kriston garrantza izan zuen, eta horrelako pasarteak ere jarri behar ditugu, ez, ispiluaren aurrean. Bai, guztiz gatoz, azkenean folklorea kulturen arira hori, bakarrik ez dago Gernika, Durango, beste herrialdeak bai bombardaketat sufritu zituen, eta, bueno, hau nola aldatu dezaken, memoriarekin, gogora tarantzatik egiten ari diren lanekin, eta bai eskoletan, nik gogoratzen dut eskolan, iaia zela tokatzen euskal historioa edo kultura. Dana zan, hori frankismoa, potentxako historioa, baina gure historia iaiaz da tokatzen. Hementxe utziko dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko Nekane Gartzia eta eskerrik asko Mikel Alvarez, beste behin gurean izateagatik, eta jarraian izango dituzue eguneko albiste nagusiak, eta hemendik aurrera, 3etatik aurrera, badakizue korrikaren jarraipen berezia izango duzuela, etenik gabe 10 egunez, 24 orduz hemen Hamaika telebistan, eta baita ere webgune berezian, kilometroa ikusi, deskargatu eta partekatzeko aukerarekin. Orain arte eta eskerrik asko. Badator korrika. Hitzetatik ekintzetara, euskaratik eta euskaraz. Korrika badator eta azken urteetan bezala gurekin jarraitzeko aukera izango duzu. Aurten ere, korrika Hamaika. Hamaika. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Korrika badator eta azken urteetan bezala gurekin jarraitzeko aukera izango duzu. Zauden tokian zaudela 24 orduz etengabe. Martxoaren 31an Amurrion izango gara saio berezian. Baita bukaeran ere, apirilaren 10ean Donostian. Zuzeneko seinaleaz gain, orduz ordu korrika albistegiak eskainiko dizkizue Hamaikak. Bidali bereziekin konexioak, korrikaren azken orduak eta aipatu beharreko guztiak. Iluntzean, korrika kilometroz kilometro saio berezia egunak utzitako onenarekin. Eta nola ez? Korrika kantuz kantu atal berezia. Korrikako kantuen errepasoa protagonistekin batera.